zuan, gazte izatea eta geholtzailea ez izatea delitu zala. Eta esarri nahi duguten erreforma honekin ez etortzia ere, moralki iruditzen zait guztiz onartezina. Ez da etortzia, ez etortzia delitu bat. Herritik eta herriarentzat izanen dena posible dela ikusarazi behar dugu. Horretarako, erreforma inplanto eta eraikuntzara salto egin behar dugu. Martxoan izanen duzue ikasle abertzaleon berri. 3 gai bien!